Sokatirak erabiltzen den materiala soka lodi eta luze bat da. Sokak 3 marka ditu. Sokaren erdian gorria eta honen alboetan 2 edo 3 metrotara marka grisa. Lurrean ere marka bat egongo da eta hasieran sokaren marka gorria eta lurrekoa puntu berean egon behar dira. Talde bakoitzea 8 jokalariz osatua dago. Helburua sokari tira eginez aurkako taldeari marka grisak lurreko marka pasatzea da. 2 tiraldi egiten dira. Bakoitza lurreko marraren albo batean 2 tiraldiak irabazten dituena da. Garailea berdinketa balego 3. tiraldia egingo litzateke. Zozketaz irabazitako zelaiaren aldetik.